Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 berrogeita 11 minutu igaro diren honetan, atzo Lekeitioko Santi Brouard pilotalekuan Agirrek eta De La Fuentek jokatu zuten buruzburuko B serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako B multzoko lehen jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Asier Agirre zen favorito eta ez zuen hutsik egin iruin semeak 22 eta 15 De La Fuenteri irabazi ostean. Bientzako lehen Agirrerentzako lehen partida zen, atzokoa gogoratuko dugu. Binakako B serie txapelketan Ugarte Mendiarekin batera lehen final laurdenetako ligaxkan ez zutela playoffetara sailkatzerik ere izan, eta bestetik Aingeru De La Fuentek aurrekoan beste partida bat jokatu behar izan zuen, kasu honetan final zortzirenetako kanporaketakoa, eta bertan Muruari Iruñeko Labrit pilotalekuan irabazi egin zion. Partida oso ongi hasi da Aingeru De La Fuenterentzat, batez ere sakearekin asko asmatu du, badakigu buruzburukoan ze garrantzi eduki ohi duen sakeak, eta gaurkoan Aingeru De La Fuentek hori erakutsi du, ondorioz 4 eta 0 aurreratu da, eta Agirre zalantza askorekin ikusi dugu, batez ere sakeran nola jarri erabakitzerakoan, etzekien askotan aurrera airearen bila joan, atzean botera geratu, sakeak oso ongi egin baititu partida hasieran De La Fuente. Hala ere gero, Agirrek sake hartu duenean, badakigu zen olako etekina ateratzen dion horri, oso zaila da Asier Agirreri hor ziria sartzea, eta gaurkoan hori erakutsi du iruindarrak inolako zalantzari gabe, eta hor De La Fuente pixkanaka tanto piloteatuagoak hasi direnean eutsi dio lehen zatian, hor gainera erritmo, bientzako egokia zen erritmo batean jokatu dute, eta tanto hor asko ere izan dira, eta zalantzari gabe lehen zatiak erakutsi du bigarren zatian fisikoak asko esango zuela, eta alaxe izan da. 12 eta 10 aurreratu da kasu honetan Agirre lehen etenaldira, eta hortikan aurrera partida osoan zehar aurretik joan da. Bigarren etenaldira ere 18 eta 14 da sakearekin asko asmatu du, De La Fuente pixkanaka ere fisikoki bera egiten hasia, tantoen ekimena batez ere Agirrek hartu du, eta defentsan lehen zatian baino askoz ere egonkorrago ikusi dugu, eta azkenerako 22 eta 15 amaitu da partida esan bezala, eta honen bestez Asier Agirrek lehen puntua eskuratu du B serie txapelketan, eta ostiralean Jurretako Kepa Arroita Jauregi pilotalekuan jokatuko den jaialdiaren 2 partidak ere zehaztu dira. Batetik Zubizarretak eta Agirrek jokatuko dute, kasu honetan Baikokoen artekoa izango da lehen partida hori, eta bigarrena berriz Salaberriak eta De La Fuentek. Hauxe beraz esan beharrekoa, Agirrek 22, De La Fuentek 15, Lekeition.